Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ezer baino lehen, eskerrak eman nahi dugu faktoriari eta bereziki Nerea eta Ekaitzi gaur aukera haue emateagatik. Bueno, guk udan banatu ziren 4 sormen beketako bat irabazi genuen, eta hori eskerrik asko gure proiektuan sinesteagatik. Eta eskerrik asko zuei ere, noski, gaur bertaratu izanagatik, ziur gaude arratsalde polita izango dela eta guztiok osatuko dugula. Esan bezala gu Oian Ibarra eta Maider Ramirez gara, eta biok batera bidean kulturtaldea osatzen dugu. Gaurkoan gure lehen proiektua aurkeztuko dizuegu, Kikirriki ipuin bilduma, aurrentzako ipuin bilduma. Eta hori, pixkat proiektua nola eta zergatik jaio zen kontatuko dizuegu, zehazki zertan datzan ere azalduko dizuegu. Eta aurrera begira ze norabide hartu nahi dugun, eta gero ja bukatzeko bildumaren lehen alea kontatuko dizuegu. Beraz, pixkat hasteko aurkezpenekin hasiko gara, Oianek ni aurkeztuko nau eta nik bera. Bueno, Maider 21 urteko laudioarra da, itzulpengintza ikaslea eta literatura sale amorratua. Literaturak eta orokorrean kulturak gizartean eragiteko duen boterean sinesten du eta horrek eraman du ona. Bai, Oianek eren irantzera 21 urte ditu, laudioarra da ni bezala, eta arte grafikoko ikasketak egin ditu, eta txikitatik gustatu izan zaio ilustrazioa, eta arteak gizartean duen eragina baliatu nahi dut aldaketak egiteko, izan txikiak ala handiak, gure eskumenan dauden bitartean, eta hori bera arduratu izan da proiektuaren alde grafikoaz eta ilustrazioez, eta ni testuaz. Bidean sortu zen, batez ere, batzen gaituelako delako kulturarekin eta gizartearekin dugun lotura. Orduan, gure helburua oso sinplea da. Nahi dugu gure espazioetan lekua duten ekintza kulturalak eta eskualdeko sortzaileekin lan egiteko aukerak eta bar bermatu. Hori da? Bai, horrela sortu zen pixkat zerbait egitearen ideia eta lehen proiektu honi dagokionez, baita ere oso modu informalean jaio zen. Arratsalde batean, kafe baten bueltan komentatu genuen zerbait egin nahi genuela, zerbait sortu nahi genuela, baina ez genekien oso ondo zer. Eta, egon ginen ideiak eta aipatzen eta atera zen aurre eta gazte literaturaren gaia, ez? Eta, hori, hausnartzen eta pentsatu genuen gaur egun euskaraz argitaratzen den bai Euskal Herrian, izan hemengo sortzaileen lanak, itzulpenak ere horrelako kanpoko begirada bat emanez, uste dugu hori euskaraz argitaratzen den literatura nahi duela modu batean gaur egungo garaiarekin bat datozen balio batzuk transmititzea, ez? Eta uste dugu emaitza honak lortzen direla, baina konturatu ginen askotan ipuin horietako pertsonaiak ez direla benetako aurrak edo ez dutela aurritzura, eta askotan direla, ez dakit, bestelako izaki fantasiazkoak, ala animaliak, ala izaki inanimatuak, eta pentsatu genuen garrantzitsua dela ere aurrek izatea benetako erreferenteak, ez, eta horri buruz hausnartzen, ondorioztatu genuen, hori, hobe dela euskal gizarteak duen aniztasuna eta gaur egungo balio horiek transmititzeko modu natural batean egitea, hau da, errepresentazio hutsez. Eta gerora, irakurri genuen sare sozialetan esaldi bat, gazteleraz honako zerbait esaten zuena, eta aniztasuna ohiko izateko ezten badugu, ez dugu inklusio hitz egin beharko, baizik eta bizikidetzaz. Eta uste dugu oso ondo laburbiltzen duela guk transmititu nahi genuen hori. Bai, Kikirriki 7 ipuinez osatutako bilduma bat da, non herri fiktizioan kokatzen da eta 5 lagun ditu protagonista. Hainbat abentura biziko dituzte elkarrekin eta gainera hor bakoitzak istorio propioa izango du.
bertan euren emozioekin lotutako gatazkei erantzuna emango diete kikirrikiren aholkuei esker. Bueno, istorioak transmititu nahi ditugun baloreen ikuspuntutik idatzita daude, noski. Baina, kasu honetan, bakoitzaren beharrak errespetatzea, finkatutako estereotipoekin apurtzea eta batez ere komunitate izaera eta elkarzaintza sustatzea nahi dugu. Hala ere, batzuetan galtzen dugu burua gauzei zentzu bat ematen, eta azken finean ere egia da gauzak sentitzen ditugulako egitea eta sentitzen dugun moduan egitea arrazoi nahikoa dela. Orduan, proiektu hau guk sentitu izan dugunaren emaitza izango da, maitasunetik eta errespetutik, beti. Bai, eta gero, aipatzea bilduma oraindik sormen prozesu horrentan dagoela, ez dago bukatuta, baina askotan burura etortzen zaigun kezka edo zalantza da, behin bukatzen dugunean zer egin, ez? Eta, argi dugu gure helburua badela zabaltzea, historia hauek zabaltzea, eta ahalik eta etxe eta ikastetxe gehienetara heltzea, eta gure amaierako helburua izango litzateke argitaratzea eta zabaltzea, baina baita ere gure lehen proiektua izanik, uste dugu tentuz ibili behar garela, eta horregatik bururatu zitzaigun bilduma aurkezteko edo zabaltzeko abiapuntu egokia izan zitekela eskoletan aurkeztea, ez? Eta, ipuin kontalari, ohiko ipuin kontalari formatu horretaz aparte, pentsatu genuen, ipuin bakoitzari lotutako dinamika edo jolas txikitxo batzuk prestatzea, eta horrela aurrei aurkeztea modu dinamikoago eta ludikoago batean, eta hori uste dugu aukera polita izan daitekela eta desberdina, eta orain, hori da buruan duguna, ez, etorkizunera begira edo. Vale. Bukatzeko, Maiderrek eskainiko dizue lehenengo zatiaren irakurketa, lorategia, pasa diapositio. Bai, hau izango da lehenengo ipuina, eta, bitartean ere ilustrazioak proiektatuko ditugu, ezin izan ditugu guztiak izan, baina, hasieran kezkatuta nengoen, baina gero, pentsatu dut oso ondo irudikatzen duela gure proiektuaren helburua, bidean gaudelako eta hori oso polita delako. Orduan espero dugu disfrutatzea eta, gustatzea. Eskerrik asko. Iraila heldu da nonbait herrira. Herriko haur guztiek nerbioak dantzari dituzte, bihar lehen eskola eguna baita. Goizean goiz esnatu dira herriko haurrak. 11 hartu eta nerbioak etxean utzita, eskolara abiatu dira. Bertan, betiko lagunekin zein kide berriekin egin dute topo, eta udako abentura eta bitxikeriak kontatu dizkiote elkarri. Nik hondartzan karramarroak harrapatzen eman dutu da. Pila bat harrapatu ditut, benetan, guztira 7 milioi edo, kontatu du ume batek. Ni amamarekin mendira joan naiz goizero. Behin, supergaraia zen tontor batera igo ginen. Sekulako haize bolada bat etorri zen, eta mama egan hasi zen, txorien antzera, erantzun dio beste batek. Jolosardua heldu da, eta betiko lekuan batu dira Noa, Ali, Lur, Eki eta Leo.
Hamaiketakoa bukatutakoan, jolastokian zehar ibilaldia egitea erabaki dute lagunek. Dena ekainean utzi zuten bezala dagoela ziurtatzeko. Baina bapatean... Ara, non dago hemen zegoen etxola zaharra? Desagertu egin da, oihukatu du Leok. Egia da, esan dute beste guztiek. Hau pena, ikaragarri maite nuen etxola honetan jostatzea. Bai, gordeleku aparta zen iskutaketan jolasteko. Tarte batez, 5 lagunak geldirik geratu dira, burumakur. Behin, beren etxola maitea egon zen tokiaren aurrean. Badakit, esan duekik bapatean. Zergatik ez dugu lur zatitzo hau erabiltzen zerbait berezia egiteko? Baina, zer egingo dugu eki? Hemen lokatza eta belarra eta harriak eta intsektuak baino ez daude, esan dio Lurrek harrituta. Zu lasai, nik badut ideia hon bat. Txikian nintzenean, amama maisak etxean zuen lorategia erakutsi zidan behin. Ederra zen, benetan, imagina dezakezuen adina kolore eta usain elkartzen ziren bertan. Baina, zu erotu zara ala, ezin dugu zure amama maisaren lorategia eskolara ekarri, moztu dio Noak. Nik ez dut horrelakorik esan, geure lorategia sortzea proposatu nahi dizuet. Esan dute lagun guztiek. Eta nola egingo dugu ba? Galdetu du Leok. Badakit, bakoitzak nahi duen lorearen haziak ekarriko ditu etxetik. Horrela, 5 lore ezberdin hasiko dira gure lorategian. Etxera heltzean, Lurrek haziak eskatu dizkio amari. Hementze dituzu, Lastana, urreliliaren haziak dira. Urrelilia ausardiaren lorea da, lorerik aproposena zu bezalako neskatok hementzu batentzat. Eskerrik asko amatxo, nire lagunak zur eta lur geratuko dira ikusten dituztenean. Eki etxera heldu denean, aita oilategian zegoen, arrautzak jasotzen. Beregana joan da eta haziak eskatu dizkio. Hauek dira ekilorearen pipitak. Badakizu zer egiten duten ekiloreek, ezta? Noski, aita, jira eta bira ibiltzen dira, eguzkiari begira. Horixe da, Lastana. Ezetz asmatu zergatik jarri genizuneki izena. Jaio aurretik ere, bagenekielako lore hauek bezain azkarra izango zinela. Ali, dendara joan da, bere gurasoak han baitaude lanean. Bere arreba nagusia, Neilan, handik dabil ere bai, eta hari eskatu dizkio haziak. Tori, txiki, idibihotzaren haziak dira hauek. Jende asko kerbere eta kolorea dela uste badu ere, duela milaka eta milaka urte gure arbasoek Turkiatik mundura zabaldu zituzten. Txundituta geratu da Ali. Gainera, amamak zioen lagunak zaintzeko idibihotzak oparitu behar zaizkiela, eta zuk lagun pila duzu. Egia da hori, eskerrik asko arrebatxo. Etxera heldu denean, Noak gurasoei eskatu dizkie haziak, eta ez dute zalantzarik egin. Badakit, esan du amak, krabelinaren haziak emango dizkizut, inoiz ikusi dudan lorerik ederrena da. Egia da, nire Kordoba kutxuneko patioak bezain polita zarazu maitia, gehitu du aitak. Eskerrik asko ama, eskerrik asko aita, esan du Noak, eta musu bana eman die. Leo eta aita Julen ibilalditzo bat egitera joan dira, eta orduan Leok haziak eskatu dizkio aitari. Bitxilorearen haziak emango dizkizut. Zu heldu zinen egunean aita txogorkak eta biok sentitu genuen posa hain izan zen handia, bitxilore zelai bat ikusten dugunean bezala. Benetan, harritu da Leo. Noski, pitzin, superbotere bat duzula dirudi. Zure inguruan daudenak zoriontzu daude beti. Hurrengo egunean, 5 lagunak jolastokian elkartu dira berriro. Bakoitzak ekarritako haziak batu eta etxola zaharrak utzitako lekuan erein dituzte. Gero, traste zaharren artean aurkitutako ontzi batekin lurra ureztatu dute. Eta orain zer, galdetu du Noak. Orain itxaron beharko dugu, erantzun dioek. Igaro dira egunak eta asteak eta hilabeteak eta aurrelilia loratuko zela zirudienean, usteldu eta ekilorearen lehen kimuak agertu dira. Ekiloreak eguzkiarekin batera 3 bira eman orduko burumakur geratu da asteetan. Krabelinak idibihotzekin liskarretan daudela dirudi, eta bitxiloren arrastorik ez. Aurrak triste samar daude, ez dakitelako zer egin behar duten, amama maisarena bezain ederra eta koloretzua izango den lorategia lortzeko. Aski da, ez dakigu zer gehiago egin, den aprobatu dugu. Ura, eguzkia, itzala, abestiak ere kantatu dizkiegu haziei eta hemen ez da ezer loratzen, oihukatu du Lurrek. Eta bapatean, 1000 koloretako hodei bat agertu da lorategiaren gainean,
eta horren atzean hegazti handi eta alai bat. Kikirriki oiukatu dute lagun guztiek aldi berean. Kikirriki da, umeek laguntza behar dutenean agertzen den oilar magikoa. Eskolako teilatuan bizi da eta haize horratzen antzera aurrei norabiderik egokiena hartzen laguntzen die. Kaixo neskamutilok, uste dut nire beharra duzuela. Zuen lana behatzen ibili naiz, eta ezinukatu gogotzu ibili zaretela lorategia prestatzen, baina badago utz egiten duen zerbait. Entzunadi, loreak zaintzea ez da lan makala. Gizakion antzera, lore bakoitzak bere beharrak ditu. Batzuek eguzki asko behar dute, eta beste batzuek ez hainbeste, eta urarekin eta itzalarekin berdin. Baina, kikirriki, nola jakin guk zer behar duen lore bakoitzak? Galdetu du Leok. Ez kezkatu horregatik. Nik munduko landare guztiak ezagutzen ditut, eta oso ondo dakit zer den bakoitzak behar duena. Orduan, oilarrak hasi bakoitza loratzeko formula magikoa kontatu die umeei isilgordeka. Eta azken hitza esan orduko, desagertu egin da. Baina orain, lagunek badakite zehatz-mehatz zer egin behar duten, eta lanari ekin diote. Igaro dira egunak eta asteak eta hilabeteak eta eskolako lorategiak milaka kolore eta usain ditu da. Hainbat intsektuk beren etxeak eraiki dituzte zurtoin eta hostoen artean, eta txoritzoak noizbehinka datoz bizita egitera. Eki, Lur, Noa, Ali eta Leo landalan ibili dira aspaldi ereindako haziak loratu zitezen, eta azkenean lorategia da eskolako txokorik ederrena. Bueno, eskerrik asko. Esan bezala, bueno, ez ditugu ilustrazio guztiak eta ikusi dituzuenak ez dira behin betikoak. Baina, bueno, kezkatzen nau egindako lana erakustea eta horregatik nahi nuen hori azaltzea. Baina, bueno, espero dut gustatu izana eta disfrutatzea hurrengo datozen ipuinak. Eskerrik asko.